pasa, Kipi kontalaria. Kaixo, gaur kontatuko dizuet ahotsatxoa ipuina. Eta horrela hasten da. Goiza horretan, Perikok ederki gozaldu zuen. Gero, eguzkipean etzaldu zen arkaitz handi baten gainean. Eta gero, kakagurea sortu zitzaion. Izugarrizko zuhaitz eder bat aurkitu zuen izkutatzeko. Eta bukatutakoan, ez dago paperik! Perikok garbitzeko moduko zerbait bilatu zuen. Hosto bat? Ez, askurea ematen duela. Gorolio zati bat? Ez, atak zikintzen dituela. Behar dira, kaltzontzio zahar horrek balio dezake. Baliteke norbaitena izatea, baina egia esan, nore etorriko da hemendik. Eta gainera, zulatuta dago, eta zaz, ipurdia garbitu zuen. Gero, kaltzontzillo zikina, sastraka baten gainean bota zuen, eta Periko bere akaitzera bueltatu zen. Bai, noski, zu ez daitez ezertaz kezkatu. Baina, norari da hizketan? Bai, zuri da. Ze uste duzu, ez zaitudan ikusi? Periko inguruak harakatu zituen, baina hor ez zegoen inor. Baldago norbait hor? Neu naiz, zure kontzientzia. Kontzientzia? Ni naiz zure buru barruan entzuten duzun ahotsatxo hori, tontakeri bat egiten duzun bakoitzean. Baina nik orain ez dut ezer egin. Ziur zaude? Erabat seguru? Zin egiten duzu? Hitz ematen duzu? Beno, kaltzontzillo bat zegoen. Badoa ateratzen. Eta noiztik ikutu daitezken zureak ez diren gauzak? Hori da eskolan irakasten dizutena? Kaltzontzilloa zahartuta zegoen, eta zuloz beteta, eta nik pentsatu dut, norbaitek bota egin duela. Oso, no? Eta noski, zuk ez dezu pentsatu, agian jabeak galdu egin zezakemik, ez da? Edo agian lapurtu egin diotela? Edo agian garbitu egin dituela eta lehortzen jarri dituela berak basotik bueltatxo bat ematen duen bitartean. Noski! Periko gaizki sentitzen zen. Ahotsatxoa arrazoi zeukan. Ze, badakizu zer egin behar duzun orain, ezta? Ez jarri aurpegitxo horiek neri, Tira, igurtzi ondo. Eta ez dadila rastrorik gelditu. Venga, eta bukatzerakoan lehortzen jarri. Eta gero, desagertu zaitez nire bistatik. Sastraken narrasti zikina. Kaltzontzilloa zahar eta zuloz beteta. Horrengoan jango zaitut besterik gabe.
Eta hau, ala zan, ala esbazan, sardadilla kalabazan. Eta irten dadila, gure herriko plazan. Ahotsatxoa, idazlea Michael Scofier, margolaria Chris Dillangon. Argitaletxe, Kokinos, ipuin kontalaria Marisa Tabernero. Gogoratu, ipuia gustatu bazaizu, klikatu gustoko dut. Eta animatzen bazara, egin zaitez arpidedun, nire ipuin gehiago entzuteko. Hurrengora arte!